batzere lehen eskuntzan importantea direlako, kulpa lotxa eta arrotasuna. Zen, horiek dira emozio sozio-moralak. Eta orokorean laguntzen dute pixka bat harremanetan, eta laguntzen dute ere arauak pixka bat eramaten. Kulpa zer da? Bueno, baitu zepile bat hor, Gero neba duzu baten bat, itzengo dugu, Kulpa zer da? Sentitzen dugun hori, zerbait gaizki egin dugunean. Eta baliagarria da kulpa emozioa? Bai, oso baliagarria da kudeatzen badugu modu inteligentean. Gertatzena gure gizartean, kulpa bideratu dugu nun, gaizki egin duzu, i fustigate, amiga. O fustigate, amigo, gazetxo mal. Importantea da konturatzea, kulpa dela guk sentitzen dugun hori zerbait gaizki egin dugunean. Eta kulpa behar da bideratu beti arduratik. Arduratu behar gara. Zer da egin dudana? Benetan, barduan jur eta arduratu. Bai eta galdetu. Hau sentitzen dut lagun batek gaur adibidez ez dit agurtu. Eta gure joera da, esan beharrean, gure segurtasunatik, esan behar, ba esan konturatuko. Pues zer bideratu esakegu kulpa? Ai, zerbait egin diot. Tarduan hor, normalean fustigatzen gara, hori ez da biderapen positiboa, baina biderapen positiboa badu, ui, zer gertatu da, arraro ikusi diot. Deitzen diot, eta hitz egiten dut, eta igual ez da ezer, argitzen dut, eta gainera gure harremana sendotzen da, konfiantza badugulako. Aurrek, gauza gaizki egiten dituzte, helduok gauza gaizki egiten ditugu, konfunditzen gara, zenbat aldiz konfunditzen gara egunean. Honi, milioika aldiz, pero naiz hain jakintxua, konpontze ditua da inaskar, ez dela inor konturatzen. Importantea da, konturatzea, arduratzen garen momentuan, hori pasatu egiten da, eta emozioa ateratzen da askar. Badira aur asko, zer rola hartzen dute? Gaiztoaren rola hartzen dute, bai edo ez. Aurroiek, ze emozioan daude, zartudak. Naiz eta batzutan paso egiten dutela, esaten dute, jo paso, ez, paso. Daude kulpan sartuta. Zergatekan daude kulpan. Ez dutelako sentitzen gaizkin dutela arduratu eta konpondu. Konpontze hori da, beraiei laguntzen dien aortikan ateratzen. Da, askatzailea da, superliberatzailea. Eta askotan ez dakiten nola konpondu, eta behar gara izan gu ematen dizkiguna pauta batzu. Hasieran igual dira ardura txikiak, baina gero egin behar dira handiagoak ere bai, ez? Norbait ere mina egin diozu, nola konpondu esakezu. Pues igual marrazki bat eginez, edo igual behira laguntzen diozu gero ez dakiz erregiten. Hori da, digun zailtasunen handiena, ez dauzkagula ideiak nola konpondu eta nola erreparatu egiten ditugun kalteak. Baina da importante konturatzea egiten ditugun kalteak erreparatzerena. Kulpa da oso importantea.